Kaixo denoi, hementxe gaude beste behin ere Lea Artibain eta Mutrikun aste osoan gertatu diren albiste nabarmenak errepasatzeko. Gaurkoa urteko azken albistegia izango da, izan ere langileen Gabonetako oporraldia dela eta albistegiak urtarrilera arte etenaldia egingo du. Horrela ba, gaurkoari ekingo diogu. Gaur abenduaren 19 da eta hasi egingo gara. Harpidedunek babestutako saioa. Bilgune feministak antolatutako emakume abertzaleen 6. topaketa feministek Euskal Herri osotik etorritako 600 emakume bildu zituen joan den asteko Zapatuan Ondarroan. Topaketetan parte hartu zutenek egungo egoeraren diagnostikoaren inguruan gogoetak egin zituzten eta horrez gain aurrera begira egin beharrekoak ere zehaztu egin zituzten. Edonola ere topaketak jai giroan egin ziren. Jai giroan hasi ziren Ondarroko topaketa feministak. Bilgune feministak deituta Euskal Herri osotik etorritako 100 emakume batu ziren. Jardunaldiekin hasi orduko parte hartzaile bakoitzari materiala banatu zitzaion kofradia kanpoan, eta ostean ongitorria eman zieten. Amaia Kabero ondarrutarrak eta Maite Segurolak egin zuten topaketen aurkezpena. Ongitorriagaz amaitu eta gero Iraitz Agirre Bilgune feministako kideak 3 eremu nagusi jorratzen dituen diagnostikoaren berri eman zuen. Agirre eremu sozioekonomikoaren, eremu politiko-instituzionalaren eta eremu ideologiko-kulturalaren inguruan berbetan aritu zen. Behin diagnostikoaren berri izan ostean, kofradian batutako guztiak etxelilara eta institutura joan ziren eztabaidagaz jarraitzera. 30 pertsonako lantalde eta banatuta, aurretik banatutako gaien inguruan eztabaida sakonean aritu ziren. Denen ideia guztia kontuan hartuta adostasunera heltzea izan zen ariketaren helburua. Arratsaldean jai giroa izan zen nagusi. Andrabandaren eta jostoratzak tantzan festa feministagaz topaketak amaitu egin ziren. Euskal Herriko Bilgune feminista oso baikor agertu da, bai topaketetan jorratutakoagaz, bai herritarren parte hartzeagaz. Ondarroako Egia Iriondo lasterketa herrikoiak 300 korrikalari inguru bildu zituen joan den asteko Domekan. Lasterketan adintarte guztietako herritarrek parte hartu zuten eta urtero egin legez berriatuatik Ondarroara arteko bideak korrikan egin zuten. Aurten gainera antolatzaile Caritas Ondarroa elkarteko kideak omendu dituzte urte osoan herrian egiten duten beharragatik. Beste behin ere, hainbat herritar kirolaren inguruan batu ditu Egia Iriondo memorial ezagunak. Korrikalariak eguerdian atera ziren berriatuatik. Eta ordu horretarako, Ondarroako Alde Zaharra jentez gainezka zegoen, lehenengo korrikalariak noiz helduko zain. Helmugara sartzen lehenengoa, Asier Ugartetxea izan da aurten ere. Txapelduna, txalo artean hartu zuten ikusleek. Handik segundo gutxira hasi ziren ailegatzen gainerakoak. Nesketan, lehenengo sailkatua, Joana Oza izan zen. Dena dela, sailkapena gutxiengoa izan zen beste behin ere. Izan ere, lasterketa jai giroan egin zuten parte hartzaileek. Batzuek banaka, beste batzuek taldean, baina guztiek ondo pasatzeko helburuarekin. Guztiak helmugaratuta, sariak eta oroigarriak banatzen hasi ziren. Txikienek domina bana eta goxokia jaso zituzten, eta nagusiek aldiz garaikurrak. Guztiak ere pozik egon ziren oholtza gainera. Lehen sailkatuek euren garaikurra jaso ostean, Caritas elkarteko kideei oroigarri berezi bat eman zieten antolatzaileek, herrian egiten duten beharrari esker ona adierazi nahian. Caritas elkarteko kideekin batera, Egiak eta Iriondok ere sekulako txalo zaparrada jaso zuten. Playa de Ondarzabal Lekeitioko basurako ontzia zatikatzen hasi dira asteon Ondarroko portuan. Begirada atzera botata, Playa de Ondarzabal Lekeitioko ontzi museoa izan zen, baina konponketa kostuak handiak zirela argudiatuta udalak ontzia desegitea erabaki zuen. Ontziak desegiteko gunea Ondarroko portuan dagoenez, bertara eroan zuten eta aipatu modura asteon hasi dira lanekin. Lanak oso aurreratuta daude. Zubi guztiak kendu dute eta beste astebete barru zatiketa lanekin amaitzea espero dute.
Ia urte osoa igaro du Ondarroko Gurdian playa de Ondarzabalek. Joan den urteko denporale baten ondorioz popako bita apurtu zitzaion, eta otsaileko denporalea etorri behar zenean, udalak kofradiagaz eta kapitainagaz hitz egin zuen, eta Ondarzabal karrora igotzea beharrezkoa zela erabaki zuten, portuko beste itsasontzi guztientzat arriskutsua izan zitekelako. Aukera guztiak aztertu ostean, playa de Ondarzabal zatikatzea erabaki zuten uztailean, Lekeitioko garapen batzordeak eta tokiko gobernu batzordeak. Itsasontzia berreskuratzeak kostu ekonomiko handia zeukala jakitera eman zuen udalak. 1967 urtean itsasoratu zen lehenengoz playa de Ondarzabal. 2003an berriz museo bihurtu zuten, eta mantenimendu plangintzak egiteko itsasontzia 2 edo 3 urteroko aldikotasunagaz Gurdire igo beharko zela erabaki zuten, baina apurka-apurka itsasontziaren egoera okertuz joan zen. Horrela, 2013ko neguan Ondarzabal karrora igotzeko unea zela ikusi eta aurrekontu ezberdinak eskatu zituen Lekeitioko udalak ontzioletara. Karrora igotzea eta konponketak egitea 400.000 euro inguruko aurrekontua zutela jakin zuten horrela, eta diru hori Ondarzabalera zuzentzeko udalak beste zerbitzu batzuetan murrizketak egin beharko lituzkela adierazi zuen. Errealitate horren aurrean Ondarroara eroan eta zatikatzearen alde egin zuten. Josi Bizkaiko bertsolari txapelketako finala jokatuko da bihar Bilboko Bilbao Arenan. Txapelketa urrian hasi zen Leartibaiko 7 bertsolarigaz, eta orain final handiaren atarian gaudela 7 horietatik 2 geratzen dira. Iratxe Ibarra Markina Semindarra eta Xabat Gaiete Beitia Lekeitiarra. Batak zein besteak txapela eskuratzeko ahaleginak egingo dituzte bihar Bilbon. Hiru hilabete eta 37 bertsolari. Josi Bizkaiko bertsolari txapelketa azkenera ailegatuko da bihar. Zapatua Bilboko Miribilan izango den finalean. Leartibaitik 7 bertsolarik hasi zuten txapelketa. Eta kanporaketa eta final aurreko, 2 izan dira biharko finalean egotea lortu dutenak. Xabat Gaiete Beitia Lekeitiarra eta Iratxe Ibarra Markina Xemeindarra. Eurekin batera, honako hauek egongo dira finalean. Onintzain Beita, Fredi Paia, Arkaitz Estibalez, Etxaun Lekue, Oian Abartra eta Jone Uria. Finala arratsaldeko 5 hasiko da, eta horrela bihar jakingo dugu zein den aurtengo Bizkaiko bertsolaririk onena. Lehiakortasunetik haratago, bertsolaritzak bestelako bultzada jasoko du bihar Miribilan. Hori bai, bertotik animorik handienak bidaltzen dizkiegu Gaiete Beitiari eta Ibarrari, zelan ez. Eta Gabonen atarian gaudela, Leartibain eta Mutrikun datozen egunetan hainbat ekintza egingo direla jakinarazi nahi dizuegu. Beti-betiko kalejirez gain aurten nobedadeak ere egongo dira. Markina Semeinen esaterako udalak izotz pista ipini du estreinako Atxondo kiroldegian. Izotz pista hori abenduaren 27 arte egongo da zabalik eta herritarrek goize zein arratsaldez joan ahalko dute. Gabonak gainean daude, eta Leartibai eta Mutrikuko herritarrak dagoeneko hasi dira ekintzak antolatzen. Olentzeroren kalejirek bateko eta besteko kaleak jendez beteko badituzte ere, bestelako ekintza asko eta asko antolatu dituzte bertoko herrietako elkarte zein taldeek. Jolas parkeak, kantaldiak, dantza ikuskizunak, sariketak eta zozketak dira, batik bat, datozen egunotan bertoko herrietan egingo diren ekintzak. Domekan esate baterako, Santo Tomas ospatuko dute. Ostean etorriko dira Olentzero eta Mari Domingiren kalejirak. Eta hortik urtea amaitzeko falta diren egunetan egingo dira gainerako ekintzak. Aurten gainera, Markina Xemeinen udalak izotz pista ipini du Atxondo kiroldegian. Joan den astean zabaldu zuten, eta gaurtik hilaren 27 arte ere zabalik egongo da. Ordutegia eta prezioa hitzaren webgunean kontsultatu ahal dituzue. Orain arte inoiz ez da bertoko herrietan izotz pistarik ipini, eta momentuz zerbitzua arrakastatsua ari da izaten. Horrela ba, ekintza guzti horiek antolatuta eta ospatuz, urtea ondo amaitzea eta datorrena hobeto hastea geratuko zaie herritarrei. Gure aldetik,
Gabon zoriontsuak eta urte berri on bat opa dizuegu guztioi. Eta beste behin ere, asteko irudia atalera llegatu gara. Asteon honako hau izan da aukeratu dugun irudia. Eusko Jaurlaritzak gasolio hornigailua ipini du asteon Lekeitioko portuan. Lekeitioko portuak kirol eta arrantza ontzien flota handia biltzen duela eta gasolio hornigailu hori beharrezkoa zela esan du Jaurlaritzak. Garraio azpiegituren zuzendari Almuden Arruide Angulok eta portu zerbitzuko buruak hornigailu berriak nola funtzionatzen duen erakutsi zioten Ana Oregi sailburuari. Eta asteburuari dagokionez gaurkoan Markina Semenera joko dugu. Izan ere, bihar gaueko 10etan Benito Lertxundi musikari eta abeslari ospetsuak kontzertua eskainiko du Unipilotalekoan. Lertxundik bere ibilbide osoa errepasatuko du eta nola ez abesti ezagun guztiak eskainiko ditu. Emanaldia jendetsua izango dela aurreikusi dute antolatzaileek. Musikaren munduan 50 urte betetzear dagoen oriotarrak euskal musikan erreferente bihurtu diren kantak eskainiko ditu bihar gaueko 10etan hasita frontoi nagusian emango duen kontzertuan. Baldorba, itsasoari begira edo ekaitza bezalako lanak entzuteko aukera egongo da emanaldi berezian. Sarrerak 20 eurotan erosi aldira aldez aurretik Uagon kulturgunean, Iruzubin eta Sakris tabernetan. Dena den bihar emanaldia hasi aurretik lehiatilan ere erosi ahalko dira. Hori bai, kasu horretan sarrerak 22 euro balioko du. Bihar Markina Xemeingo unifrontoia bete-bete egingo dela aurre ikusten dute. Izan ere Lertxundik adintarte ezberdinetako publikoa du. Gaurko zauzi izan da dana eta albistegiagaz amaitzeko zorion agurre egingo diegu tartea. Beraz, jarraian aste guztiko zorion agurrak ikusi ahalko dituzue. Gure aldetik gogoratu langileen Gabonetako oporraldia dela eta albistegiak etenaldia egingo du eta urtarriaren 9 itzuliko gara berriro ere zuekin. Bien bitartean hitzaren webgunean eta sare sozialetan informazio argazki galeriak eta bideoak eskuragai dituzue. Beste barik ondo amaitu urtea eta hobeto hasi. Zorionak, zure urte betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak, belarritik tiratzean zorionak, da musuak zuretzako. Zorionak da musuak zuretzako. Berriro ere iritsi zera urtek betetzera. Aita mata senideak zorion zuzera. Pozak txoratzen atorni ere gaur zure etxera. Maitasun loreak zuretzako ekartzera. Maitasun loreak zuretzako ekartzera. Pozak txoratzen atorni